kaixo, gaur prestatu behar ditugu piper bete batzuk, bezamel batekin, sisako bezamel batekin, eta horretarako badugu probesteko piper pikillo batzuk. Piper hauek egiteko egin dudana da potetik atera, eta labean sartu, oso temperatura basuan, 100 gradutan, gutxi gora bera, eta esan ditut ordu erdi bat. Gero egin behar dugu bezamel bat, kasu honetan egingo dugu shiitake sisa eta portobeloarekin, eta importantena da azkenean sofrito on bat egitea, tipulakin eta kasu honetan porruekin ere bai. Nik badut ja potzatzen tipulak beharko ditu 10 minutu. Eta oso garrantzitsua da pauso hau ongi egitea, ezta? Poliki eta ustea tipula egiten. Probestuko dugu egiteko mosteko txampiak eta shiitakeak. Bale, shiitakei kendu behar zaio hau, rabilloa, zeren da oso gogorra da. Bale, moztuko dugu bai porrua ja, erditik moztu dugu eta garbitu dugu ja. Eta egingo ditugu tira batzuk eta laukia. Ja tipulak darama 10 minutu eta ja botako dugu aldi berean porrua eta sisak. Gurina pizka batera bai. Irina. Bezamel litro batentzako behar dira 150 gramo irin, gutxi gora bera. Eta hasiko gara esnea botatzen. Bota dudanez 70 gramo irin, bota behar zaio litro erdi esne, bale? Eta orain ja, bueltak ematea. Eta bezamelak beharko ditu irakiten hasten denean 10 minutu. Bueno, bezamela egina dugu eta oztu daia, sartu dugu manga batean eta utzi dugu pixka bat lapikoan egiteko saltza horrekin. Piper asko bete behar baituzu, igual hobe da manga batekin, zeren desinte errazagoa da, baina gutxi baldin bat dira, ez da behar. Betetzen dugu horrela, eta gero, itxi, hola, bal? Bale, hortze ditugu gure piperrak, eta orain bukatuko dugu saltza. Oso erraza da, bakarrik botatzea esne pizkat gehiago. Probatu piper txuriz eta gatzaz, eta birrindu, ondo. Eta bakarrik falta zaigu berotzea piperrak eta plater batean jarri, saltzarekin eta perezil pizka batekin eta rezeta egina. Bueno, berotu ditugu ja piperrak mikroguinean eta orain jarriko ditugu ja plater batean. Saltza. Oliba olio pizka bat. Eta perezila. Eta perezitu ja, gure piper beteak probesten pikillo batzuk. Honegin